Hau esan da guretzako bizimodue. Etxekuek aurrera itzeko, etxie atzien itzitzie. Guona biharrien etorrikuek arie, dastako ardure, Extremadura, Senegal, Bastarre edo Galizikuek bagarizen. Itxosuek batu gaitzuz, artesak eta trabesekuek, okasintiek eta bizotzonekuek, mosomerkiek eta otabarra baino ligorrauek, txantxakurrek eta legoiek, zietzak eta trentinbakuek. Bai amendanok jaten du baltzotik, eta bakigu, trubonada eta zusturi azpizen, goize datortxunin bera, danokara lan ebat arreba. Da orduen konturetuten gara, hausteko zeherrezadan bizize. Baie beti datorratxera kalma zurize. Da akorduen dako zuzeran amumak esaten zauen. Ikasi neubizi nahien arte, da emoteko arpi datorren ari. Izan be, umetarik esan dozkuie itxosuri, ez da txola emon bihar leporik. Da errozoie, ze ezintzu eskutuen okin hain handien gaitzu zen hori. Guk ez dakulako beste zer, espada geure geusek esateko erie, geure buru eri barre eta geuriek aitzik negare itxie. Aurre gaitzi dinotxu eta labatxu, ez dauela bermiolakorik.